Kaixo, abaraxkan ditugun jostailu batzuk aurkeztea gatoz. Iruditzen zaigu, agian baliabideen baitan, baino etxean egiteko erraxak izan daitezkeela. Makiltsuak ditugu, koloretako makiltsuak edo gerone marraztuak, baita aldez aurretik internetetik jetxitako irudi batzuk. Guk hauek margotu ditugu errotulagailukin edo azkazala margotzeko pinturakin. Baditugu baita ere tapoiak, gometxak eta kartulinak. Orduan, egin duguna da, tapoi horiei gometxa jarri eta kartulinetan ere osatu ditugu serie ezberdinak. Orduan, jolasteko aukerak adinaren baitan izan daitezke, bian errepikatuz, goiko serie errepikatuz, edo beste aukera litzake gainean jarriz, ez? Serie hori bea, baino tapoia gainean jarriz, dagokion tokian. Hemen dituguna da makiltsuak, guk margotu ditugu, eta honek balio digu taldean edo banaka jolasteko, izan daiteke domino bat, eta izan daiteke bakarrik jolasteko solitario bat edo, ez? Eta orduan egiten dituguna da, punta berdina dituzten koloriak lotu, eta, irudi ezberdinak sortzen ditugu, ez? Hemen pasa dezakeguna da denbora bat jostailu hauek sortzen, eta gero denbora bat jolasian, ez? Horrela ditu, irudi ezberdinak ikusten di hemen. Eta, hauek dituguna da, aldez aurretik internetetik jetxi ditugun irudi batzuk, makiltsuekin jolasteko baitare, eta egin behar duguna da, koloretako makiltsu horiek hartu eta irudiak sortu, ez? Hoix, hemen ikusten da, aldez aurretik genuen irudia, eta guk sortu dugun irudia. Hemen beste irudi bat. Hauxe zen pixka bat aurkeztu nahi genizuena, egun hauetan jolasteko Abaraxka Ludotekaren